muga guztia gaindituz, Ameriketara iritsi da, ETV-sat kanal berriarekin. Orain, Ameriketako milioika euskaldunek ETV-ren programazioa ikusi ahal izango dute egunero 24 orduetan. ETV-sat aireratzeko gala mundial bat ospatuko dugu, ETV-tik Ameriketara. Azkenean bakarrik. Gontzal Mendibil, Alboka taldea, Orbegozo bikotea Europako tango txapeldunak, Boleroak, Brasilgo dantzak eta abar luze bat, Ruth Martinez eta Gaizka Arangurenek aurkeztuta. Itxasoaren aldebietako euskaldunak batuko dituen ikuskizun aparta, gaur gauean ETV batean. Nokia 5010 berria, telefono higikorretan koloreko karkasak dituen bakarra da. Zeu segundo gutxitan aldatzeko modukoak, zeure tankerara egoki daitezen. Nokia 5010, zure estiloa, askatasuna baita. Nokia, connecting people. Egun guztiak ez dira beti eguzki edo euri. Norberak egiten ditu neketxu edo atsegin. Inoiz, aldaketa txiki batek sekulako aldea eragiten du. Horrelako zertxoeko beto egoten laguntzen didate. Ausonia esli babesa aldatu eginda. Orain berezetazko eunkera bigunagoa eta leunagoa da. Zure eguneroko garbitasunean gorputzaldiko zatxoa. Atsegin dut emakume izatea. Aurtengo jaietan barrenkalen ernetabiltza eta garbigarri kontzentratu bat erabilitute. Halere kontzentratu guztiak ez dira berdinak. Goenkalen Fairy Ultrak koipearen aurka daukan ahalmen handiarekin tiratzen dira. Fairyren aparraktiboak uriko zenetan ere kentzen du koipea. Harrigarria, Fairyk lanaren zati handia berez egiten du. Igurtzi gutxi batzuk eta akabo koipea. Barrenkalen berriz badaukate zereginik. Izan ere kontzentratu guztiak ez dira Fairy Ultra, koipearen aurkako miraria. Banator! Zuk badakizu katxauk indarra eta energia ematen dizkiola. Berak badaki katxauren gustu gozoaren gatik, edo zer egingo lukeela. Zertzuk egiten dituzun katxaua lortzeko. Katxau, ezin ezetz esan. Kaixo, ama. Seme, kanpoan ikastetik etorri zarenetik bestelakoa zara. Erosketak egin, gelatxukundu, baina berdin zikintzen zara. Ea, nola kentzen dugun hau? Erraza da hori, Ariel likidoaz. Bada espada prestatu orban kentzekoa eta garbigarri hautsa beti bezala. Ahaztu hori, begira, ipini pixka bat hemen eta garbigailura. Tabolatxo hau? Hau orban zaientzat besterik ez da, pixka bat emanda geratzen dena, barrura. Garbigarri hautsak kendu ezin izan zuen orbanaren gainean beste bat jarriko dugu ta ondoren Ariel likidoa, eta likidoa denez barruraino sartzen da. Orban berria eta beste garbigarriak utzitakoa ere kendu eta zuritasun distiratxua ematen dio. Ikusi eta ezin sinetxi, halako zuri altzen lehen, baita lepoa ere, lixatua irtetea besterik etzaio falta. Aizu, baduzu ezer begi hartzeko zimurrentzat? Ariel likido berria zuriago ezin, ez da orban kentzekoaz ere. Badator, ametsa eraikitzeko eguna, Nafarroako ikastolen aldeko festa nagusian. Nafarroa oinez, 98. Urriaren 18an, Zangozan. Zatoz, ametsa eraikitzera. ETV-ren eskutik. Orain dodot guztiak dermo babesarekin. Dermorekin ipurditxo berria estreinatuko dute aur guztiek. Txundituta nago. Bere dermodopeun bakarrak zerrenda dermo babesleekin azala babesteko geruzaia ikusezina eramaten dio ipurditxoari. Baina zer ikusten dut? Hala, lehorregoteaz gainera, aurraren azala ezin hobeto zaindua egongo da. Angi, gaur ipurditxoa estreinatzen dut. Dodo Textil eta Dodot Ultraseko, orain dermo babesarekin. Enai jendearekin oso ondo konpontzen. Etzen oso soziagarria eta portaera gerra zuen. Oso mutilarraroa. Baina barnean, bihotz handi bat izkutatzen zuen. Christian Slater, Marisa Tomei, Muxu emaitazu. Rosy Pérez. Ezin hobeto. Bihotze zigabea. Sentizazu bere taupada, igande gauean ETV batean.